Iepa, eskarrek asko taldekoak, kolonia abiatu ginean, hemen Arizti hartzen, hemen Ander hartzen. Eta moe Uzurbil. Uzurbilen mai hartu genuen. Txea bueltatu berdeu. Anderrik kabli astu zaola. No. Ander, no me joda. Eta etxein da vuelta geho, abitu ginean. Bi ordu behan du berten. Eta ordu lordena txixein. Hay que joderse. Viajean, zerbeza murua asko ean genuen, monster asko ean genuen, baina sakondu egin genuen da ondo pasa genuen. Reko txikia, pelota jandia. Dena tiroian inarren, geldialdi batzuk ingenitun. Hemen gatu geha, gratzia laurden gutxi, Blogeako. maika kaiteko. Eta batzuk, guztitako erropat artean lokuluskare bota zuen. Ya falta menos. Eta gau luze baten ondoren, 11 aldeako, aiau ginean, leku earronta. Sagarra jarra, eta bertakoak oso jatorrak. Oso. Espazioa, gero ikusikoa bideotan, izugarria. Oso lujoso. Hola! Come on. Oinguz orgai bizita ja. Bertso baskaia, ingo da, leku. Guazen. Toni, Antxon, guazen. Mal, koktel molotov, guazen. Hemen Olga antolatzailea eta Matin. Eta odeita handutzera iritsi zian. Lastur. Bezala ezagututa munduan zehar. Zenba denbora guzian? Busan 11 ordu. 11? Orain trenean etorri gara, pijol modura. Ah, zenba ustrena? Ondo. Lasaia. Viajeko lehengo notizi txarra, Tonin jaso genuen Olgan eskutik. Esan digue bertso baskaian ezin deula ean. Baina Mairin masterien hartu zioten, eta pozer egunen. Hemen gaude erosketak iten. Erosketak egin. Bekau en la leche. Eta kinderrak? Hijo. Anderrek nire ezpio utzitxoko da irakertzen. Eta kriston drama intzun. Hola, soy Carlos Arguiñano y ahora con los descuentos de Lidl vas a tener la mejor carne de todos los días. Viajia gorra izan zanez, siesta type. Eta azkenian, aiatu ginean anetani. Ze, batzuk kotxean jo ginean, eta pijoak egazkinez. Indeu, Düsseldorfea egazkinean, da gero Alemaniako tren saria nola dan, pim pam pum, 3 tren ibilitxeu, baina batetik gertentzako bestian sartuta ginean. Aiatu geha. Oan erakutsiko Julen lo bitartean, nola da. Gero Azkoitiarrakin topatu ginean, eta zerbezeri batea jo ginean elkarrekin. Zati batekin, eta bertan apuntatuko zenbat zerbeza edan ditzen, bale? Eta bukaeran korratu egin, bale? Hemen itxoiten bitartan, igual ordu bete hola egun itxoiten apantako ez dakigu. Baina bitarten edaten daula, bale? Olga beti berritxarrak ematen. Kauen dio! Iau! Saltxillarra! Nik aukera nahi, falafela! Eta gero ja, tripa beteta lota joan ginen. Eharki pasa genuen, baina ez egon denak. Ze taldeko parranderuak, Batxateo que te veo. Taberna kubano baten egon ginen. Batxata dantzatzen. eta oain egun berri bat. Esnatu ginen. Tonira goaz, lanera, eta turistatzea. Get ready with us to one day on Tolon. Anderrek bingo musikatuko oso ondo intzun. Katedralian, Katedrala. Katedralare eix esateo oso lujoso. Pixke zikine, baina oso erki. Nuestro hombretón.
Eta txintxinitea joan ginen. Kioskeko zerbezakin txikite ba. Oso sionista hori. Baina... Egualdia kultura... Eta Rini baian onduan, bazkaldu genuen. Zejan genuen? Kebapa. Kebapa. Nola ez? Eta moderneatu genuen. Krak esparru. Guazen. Eta gero ba, ibaia zeharkatu genuen. Aber, nun gaude? Harin ibaiaren gainean, zubian. Ba, zuk kandaua olakoa jartze baso, da zure bikotiak ja adarra jarrizkizu pot. Bitu, pita bat biladet. Publizitatea ingure taldiai, Eta bertigo pixkat pasa. baina leku zoragarri. Baina iritziak orotarikoak izan ziren. Ikerri alda inez pasat. Odei, etzion guztua. Eta bidai bat egitea honean kandadu hori ekartzeko. Karo, egia. Jende asko duten urtero milioika pertsona kandaua epintzera, hemengo Rini baiko... Da homen aldean lau emperadorei, Baejeko lau emperadorei. Eta irutzi zaizu dela antiekologikoa. Ba, eta tradizio nazi imperial bat. Hor kandadua gartzea, nazia. Estazioz militarista. Geneariek ez zuten kontuan hartu horrek hartuko zuen pisua. Eta bueltan, Tonin juntau ginen berriz danakin. Epa, horrein kontau behar, ondiala atzaldian. Asko jarrein. Elkartu gara txolakin, dara Basque Poet. Eta jendia posposikan. Jalen paseatuet. Egi esan igual hori zintzat. Baia ekipo. Eta bertsolari dokumentalan proiekzioa aurkeztu ziguten. Hemen aritz, hitz egiten. Txapeldun, Maialen! Batzuk ordia, kanpoan gelditu ginen, alemanei leku haustiagatik. Pumaldi. Mamadi. Bueno, bertsolari dokumentala ikusten egon geha. Egi asko gustatzen. Bai, zuei zeiritu dokumentala. Agarran momentua asko. Albaniarrentzat izan da tortura. Onartu horre gaudei, nire ondoan egon dela Twitterren dokumental herria. Eta odeiek esan du... Nire gogorra imazait, ez du pentsu doa, Albaniarren zori. Sulimanek esan du, kurduak eba azkaela. Kurduak ere bagitela rimatzen. Ez, emago ez. Eta hortxe, bertsolaritzak gutxi esten jarraitu genuen. Hemen alebanak, galdekete galde. Gaurkoa ona atera zaigu, abiarkoa hobea. Azkenian, parranda. Joanesek futbolinak euskauzun. Bai, eure ustez. Guk ikusi genituen orgiak eta denak espita sartzen Alemanian, eta hemen dena daude hola. Ateindu eta tope. Dena vigile ikibela klase guztitako. Vigil. Baina azkenian, turko batian bukatu genuen, holaxe. Jende honekin. Turkiako Brad Pitt. Gaizka izan zen amezketako Kin Afrika. Hor, gaizka. Eta holaxe, famoso tartean. Guazen. Bueno, eta hain, urrengo une. El desayuno de los campeones. Eta soño frogain da geho, egur txikitze turno.
Agurra mozten, porque gaur gauean kiston fogata ino dugu. Hemen istripu txiki bat, baina bueno, dana konponduta. Eta gero, bingo musikatua. Hemos guazte, bingon. Beste batzuk gehatzi, ekiz egin gaude, algun boste. Hola, ez Eta izan zen aurrenengo bingua, danak empate hau ginena. Bituan dutze pozik. Eta gero jangen dituen babarrunak eta arroza. Arrosalia. Eta Julenek arroz esniakin zen aztintzen. Hemen atiola esplikatzen un blemble zer dan inglesez. We are doing un blemble. Un blemble is a kind of a roast in German, and we do it not everybody from the custom may know. Un blemble! Un blemble! Kopauri! Kopauri! Txirriaska! Txirriaska! Altzagomari! Altzagomari! Puntxi, pupa, pupa! Gero bertu dan hasi ginen, Manoli sartu zen, uste genuen ez ziguela ezer ulertzen da behai eta zitzaiten egon ginen, baina bai, ulertu zuen. Eta ero, kantu, Altza! Hemen ja jendia ligatzen hasita. Eta gero, gazta pixatze txapelketa. Eta Manolek irabazi zuen. Manoli, Manoli! Eta hoin, tipika basakai hasi zen. Odoien lehen guzua eta Lander. Eta, izena? Alba eta Lander. Andat! Andat! Nahia hanka altxatzen show. Alemana fandangoa dantzatene, show. Jakineko hurrengo portada. Eta gero Manoliri aurrezkoa hain zioten, ze CNT-ko militante historiko bat da. Baina bideo bat traskapelatu da horren ez dakau. Banakua! Banakua! Eta ja, konziertua prestatzeo. Urrengo bideoan jaia jaiteuna finda, angua. Eta gure fan handienak etorri zian. Hau blogeako baita. A ver, nahi? Ja kontzertua jodeu. Photoshop. Zer ditu kontzertua, ama? A ver, oso ondo pasatu. Hoi da esan behar dudana, ez? Oin, festa pixkat. Aga, biga, iga. Aga, boga, sega. Ai.
It's a new day. Atzo festa egin genuen hemen, barruan. Fogata egon txan, esan digue asko date deula. Hau fin oso majua, very nice. Azkena juntzan etxea. Fin azkena juntzan etxea. Bajoian kontrako dantza. Laguntasunaren galtzaileak. Baina erabili jaia. Bat, second hand clothes. Ja. Thank you. Gero jan genuen, Shawarma! Kalantaek! azkenengo turnuakin, eta demakrauteon. Penitentzia. Saturnoren deklarazioa. Ja ez dago retrogrado. Baina ez du esan. Pega hola bota. Julenen Manoliren gazta rekuperatu dugu. 30 euro. Patxarana rekuperatu dugu. Zabardua ere bai. Bai. Betzolfen ozkailua ustu izanagatik utzi bertzen dira. Hori ez dakik nahikoa dakagun. Baguaz. Triste gaude oso ondo pasa deulako. Baino Santelmo datoz! Iu! Anda. Bueno, equipo. Jendia lo, entzak lot, eta jangok me. Hemen gaude, eta Polizian ontxe zer pasa pasa deu deu? kontrola, albaia zuko feta bat ez eta mani potongua registratu dira, hilia registratzen ez eske pentsatu ziko justicia sekala. Oendik 10 ordu behatzen esik bueltako. Ja.